las olas. Nik itxasua alergia jot, tiburon ikusi nunetik. Pero vengo, gastía que esto caso en mí. Bates. Batzuk buru kaskarrek badaude. Bitu. Txada bui geno, ez da la pasako zer. Alot berezak ekan aion, bebe makapi. Gami mloio du beze. Eta inoiz ez dugu ikusi, hainbeste denborale, hain denbora gutxitan. Hogeta marregunetan, bosaldu. Bos! Cinco! Zakitxu! Ai! Eusko Jaurlaritzak alerta laranja iragarri du biharkoari begira, olatu handiak izango dira, saspi... Zer? Ze metro bueltakoak. Bildurra. Gaur Jose Luis abestu behar dugu atun ontzi baten Euskal Herritik kanpora. Eta ez da gindora. Oh, txalo bat merezik gara gertza. Pisto me asando. Basando? Bapes. Ez. Txartu alazana. De no creer.